Y el diputado general de Guipúzcoa se ha acercado hoy hasta Chorroch, donde se levantaba un castillo del reino de Navarra. Allí Martín Garitano ha dicho que los vascos tuvimos en su día un reino dentro de Europa y asegura que en el futuro tendremos la República Vasca. Eta Euskaldun lok, urrengo Europan estatu bat nahi badugu izan, iragana esautu egin behar dugu. Ez da erresuma bat izango. Eta ez ditu gazteluak eukiko, e, eta ez ditu lubakiak irekiko, baina estatu bat zango da Euskal Errepublika geuria guk osatutakoa.